Guztiok eta ongi etorri, Iazki, Milutzen, egiten dugu batez ere, jolas. Bai. Eta aldiro jolasean aritzen garen ez, nola esan oso konektatuta gaude gure barneko haurtxo horrekin ez da? Oso kanpoan daukagu aldiro, baina bereziki aste honetan, aste hau berezia izango baita, aste osoan zehar, Erne, aurrekin egingo dugu jolas txalo bero bat! Gure bikote txikienekin, zer Miluze gaztenak izango dira protagonista ze pozik gauzen eta sari asko izango ditugu anatzeko eurekin jolas egin eta gero, bestak beste portaventurara bidali nahiko genuke bikoteren bat, irrizarri landen egonaldiak dirutxue kultur produktuetan gastatzeko. Oso ondo pasatu behar dugu, Aste zoragarria izango da? Non dauz, lehiakideak! Datozela une lehiakideak! Hau pasue! Badatos! Aste honetako gure bikote zoragarriak. Unax eta Janitz, asteko zuekin, gabo mikote. Bai, agon. Zer moduz? Ondo. Ondo zaudete? Bai. Bai, zuez atozte, ataundik, ataungo ze ikastetxetatik? Jose Miel Barandiaran. Jose Miel Barandiaran eskolatik. Ikasle finak zarete? Ba. Bai, hemen telebistan eta zesango dugu, ezta? Bueno, Unax, esan digute, asteko egunak eta oso okupatuta izate dituzula zuk. Bai. Eskolatik aparte zertan aritzen zara, ba, Unax? Ba, nik itxet futbola, Futbola, pelota baita, pelota ere bai. geho eta itxet eskola kirola juten naiz, eta inglesa baita itxet. Inglesa ere bai. Oso autozalea, kotxea Bai. guztoko mendituzu. Bai. Asmoa zein da, hemen Miluzen pasata gero auto bat erostea edo oraindik ez? Egoandik ez ondo. Bizkanaka. Bai. Eta beste aldean Janitz, bera ere langilea oso bereziki teknologia zalea esan digute, pantallak eta Janitz, Oste ongi. nola dau, ba? Ze gustatzen zaizu bereziki? Bueno, ba, pantaiak orokorren. Pantallak ondo. orokorrean. Eta musika ere bai, ze lehenguzu musikaria dituzu. Bai, bilenguzu. Bi lehenguzu nortzu dira ba? Jon eta Unax. Eta bat aritzen da Anker taldean jotzen, Bai, eta eta beste beste- Aiderrekin. Bai, Eta goten zara zu kontzertutara? ez. Ez, zalea da, baina etxean ere gustara gotena. Berandugi. Oso ondo, animo bikote? Ongi etorri, bikote! Eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, gure bigarren bikotea, Ian eta Mai ezen moduz. Ondo. Portugaletetik zatozi Ian. Bai. Gelakideak zarete? Bai. Ze ikastetxekuek, Mai? Kanpasari kastelakoak. Eta besteak beste, zuri gustatzen zaizu, dantzatzie, Ian. Bai. Dantza egiten duzu, nagusitan zaizan nahi zuzuk? Aktorea. Aktorea, argi daukazu, hori. Eta ibiltzen zarazu, janari bilketetan parte hartzen. Bai, eskolan. Bueno, jenderi laguntzeko, ez da? Bai. Eta gustatzen zaizu hori, bai? Bai. Ondo, Mai, bestak beste, historia kontraino izango zara benetan, nagusitan? Zerra, gustatzen zaizu historia? Bai. Oso ondo, eta Miluzetik, nola animatu zarete? Miluzetik gehien gustatzen zaizuena, zer da? Hieroglifikoak. Hieroglifikoak, bai iristen zareten? ondo. Eskerrik asko tartzi garren bikote, ongi etorri. Eta hirugarren bikotea, iratita iala, nondi izatozte bikote? Gazteizetik. Eta Gasteizko ze ikastetxetat izatozte? Armentik kastola. Ados, zuek ere noski, ona etorri zareten erako, ikasle finak izango zarete. Bai. Zalantzarik gabe. Irati eta zu, beste musikaria ere, bai ze jotzen duzu ba? Gitarra eta trikitiza. Gitarra eta trekitisa, biak batera? Bueno, horrena bat eta gero bestea. Ze musikari duzu horrela oso gustoko, talderen bat edo... Guazen. Guazen ze gustatzen ondo. zaizu, guazen telebista saioa, eta bertan, ateratzeko aukera izango duzu noizbait, dantzaria ere bazarelako. Bai. Trikitisa jo, gitarra ere bai, eta dantza ze estilotan, Urbana. urbanoa, funkia egiten omen duzu, beraz gaur, probak eta ondo ingo banitu, ospatzeko Dantza dantza pixka bat batzuk, egingo dugu, bai, ezta? bai. Eta bestetik aiala, kirolari oso fina, zertan aritzen zara aiala? Atletismo eta saskibaloia. Atletismoan eta saskibaloian, atletismoan badukazu horrela proba bereziki honik, zerbaitetan zara horrela... Denetik egiten duzu zuk ondo, zalantzarik gabe. Eta gero daukat dilematxo bat ez daki, medikua edo irakaslea ze izango den. Ikusiko da. Bai, oraindik ez daki. Uste dut oraindik denbora pixka bat badaukazuela erabakitzeko, momentuz gaurkoa gozatuko dugu eta ondo pasako dugu, bale? Bai. Apo, Hori bikote. seguru ondo pasatzeko gonbita etxeko guztiei, Miluze gazteenak protagonista! Eta hasteko, erantzunak eman da gure lehenengo proba, erantzunak izango ditugu hemen, erantzunak baditugu, mendia, kalea, igerilekua eta eskola. Bale, una xaukeratzekotan, mendia, kalea, igerilekua edo eskola? Kalea.
Kalea gustatu zaizu zuri. Kalea. Janitzuk, aukeratzekutan? Baita kalea. Kalea be bai. Ataundarragoak dira. Ondo. Hango kalea. Ba, ia nola moldatzen garen, 45 segundu izango ditugu, galdera bat. Batentzat, urrengoarentzat. Bale? Eta erantzunak horiek dira. Aukeratu behar, erantzun horien artien. Guazen, denpora. Kloro usaina badago, Unax, non zaude? Igerilekoan. Osondo. Eta oinezkoek non igarotzen dute zebrabidea, Janitz? Kalean. Osondo. Hauetako zeinek izaten ditu 6 edo 8 kale? Ez da git. Esan? Bat? Kalea. Igerilekuak. Etxetik atera eta eskolara joan aurretik zein zeharkatuko dugu? Kalea. Osondo. Hauetako bat irailean irakitzen da eta ekainean itxi. Zein? Eskola. Osondo. Udaltzainak trafikoa bideratzen ikusten ditugu. Non? Kalea. Osondo. Behorra eta txalaren bizilekua da. Mendia. Bikain? Zure helbidea jartzean idazten duzu. Eskola. Kalea. Osondo! Osondo! Eskolan etxean betain beste ordu pasatzen baitituzu, egia da, helbidea ematekotan eskolan edo etxean topo egingo guzuekin. Zoragarri bikote, haze hasira, 60 puntu, osondo! Ian eta Maie! Erantzunak emanda, erantzunak hor dauz. Zuen gustokoena? Mendia, kalea, igerilekua. Nire gustatzen zait. Pika de todo. Pixka bat denetik probatzea. Denetik. Uste dut kalea. Uste dut kalea gehien. Ia erantzun asko emateko gaitasuna daukagon, Ian zagoazi? Guazen, denpora. Bai. Neguan, hauetako zeinetan egoten da elur gehien. Mendia. Osondo. Zeinetan erabili behar da derrigor, bainu jantzia, Maie. Igerilekua. Osondo. Non egoten dira? Errepidean marra zuriak margotuta. Kalea. Bai. Non egoten dira arategiak eta arrantegiak? Kalean. Bai. Eta lurrindegiak eta frutadendak? Kalea. Oso ondo. Zein da sorosleen lantokia? Igerilekua. Igerilekua da. Non entzuten da goizero, tirrinta edo txirrina? Eskola. Eskolan, oso ondo. Nora joan behar duzu gailurrera iristeko? Mendia. Oso ondo. Non egiten dira manifestazioak ian? Kalea. Bai, non ezingo duzu arnasarik hartu, burua barruraino sartzen baduzu. Igerilekoa, no? Oso ondo! Sartu da! Azken segundor arte eta denak bikain zuzen erantzun da. 100 puntu bikote, zoragarri! Iratia, jala, zeuen txanda. Lehiatzen azteko irati zer urduri apurtxu bet. Bai, ez da? Aukeran emonda, mendia, kalea, igerilekua edo eskola. Zein da zuen gustukoena? Kalea. Kalea. Igerilekua. Igerilekua be bai? Ibiltzen zara, irati, igerilekuan? Baina gustatu bai? Bai. Oso ondo. Ba, galderekin hasiko gara, erantzunak horiek dira? Zeuazi erantzuten irati? Guazen zartean denpara. Asteburua bada, hauetako batera eskara joango. Nora? Mendira. Eskolara. Normalean buruko txanoa jantzi behar duzu ona sartzeko. Igerilekua. Oso ondo. Eta non egoten dira hartzainen bordak? Kalean. Mendian. Matematika, euskara, inglesa, non ikasten dituzu? Eskola. Oso ondo. Nondik ateratzen zara, goitik behera bustita irati. Igerilekua. Oso ondo. 5 urtetik aurrera, derrigorrezkoa da leku honetara joatea. Eskola. Oso ondo. Non egingo dituzu bular, bizkar eta tximeleta estiloak? Mendian. Igerilekuan. Ales txikon non eginda ezagun? Mendia. Zuzena da, baina denboraz kanpo irizita dugu azken hori. Eta egia da, tximeleta eta bizkar irati. Mendian ere egin daitezke, jende gehiago egite ditu igerilekuan. Baina oso ondo, zuek ere igerian 40 puntu, bikain! Ondo! Eta gure horreko proba. Ondo zaudeteren, no, noski? Bai, Hartuta, bai. dotore. Kalean edo etxean bertan bezala sentitzen garelako. Isilik proba, Unax, Janitz. Indartxu zatozte jami luzera, ez da? Bai. Alere, indar dosi extra bat emate aldera edo, daukagu zuei erakusteko opari berezitxo bat. Adi ikusi hau, Unax eta Janitz. Ikusi ze mezu heldu zaizkigun zuentzako, begira. Lazkau Kirol Elkarteko lagunen partetik, haupa Unax, haupa Janitz, seguro oso ondo egingo duzuela, gora zuek, gora gu, haupa Lazkau eta haupa Hautau. Wow!
Unax nortu dira bauek, esan digute baina. Bai, gure futboleko ekipokok. Taldekideak dira denak. Bai. Bueno, eta eurek emandako indar horrekin. Zuen alde, Segulako proba egiteko moduan zarete, ja. Bai, Nork hartuko du lekua? enitzek. Nik. Janiz joango da, oso ondo, Janiz bera ikusiko dugu orduan imintzioka eta marrazten artista itxura sekulako baitauka. Ea zenba puntu lortzen ditugun. Biok prest, guazen demora. Ia, imintzio kasita. Gola. Gola. Bale, nor da? Okalaria. Ze jokalari? Esan duzu? Zer da hori? Unax, Ez dakit. Jokalaria zertan. Unax. zer da? Osondo? Gira. Bale, Gira, bikain. venga, bestia esmatuko. Imintzioka bestea, Janitz? Ez hori marrazekoa? Vale. Hori, aurrena. Venga, Unax, zer da hori? Futbolaria. Bai, Hori bai, bikain. venga, guazen marrazkira. Ia ba. Sondo. Arbola. Fruituak. Ez? Zer da, Unax? Zer da gainean dagoen hori? Beiratu ondo? Ai, atzat etortzen bagoen burua. Zer da hori? Arbola batez, zer da? Ez dakit. Txikiagoa? Landarea. Baina, lore bat, zer da hori? Eta? Lorea. Eta beraz? Zer da hori? Ez dakit. Ai, lore ontzi bat. Hartu lekue. Hartu. Lore ontzia. Bai, lorea. Ja, pixa simeltzen hasitako edo ez dugu marrazu, baina lorea ikusten zen ontzia behar genuen. Baina tira ondo, imintzioka bereziki, Bi, 40 puntu hau pasue. Ian eta Maili, zuen txanda orain itxaron. Ze bestentzako bageneukan sorpresa bat, zuentzako ez. Broma da, izango zugu, batxalo bero bere ere sorpresa hau eta. Noski, hemen lehiakide guztiak tratatzen ditugu lako primeran. Ikusi nahi duzu zuen bideotxoa ere? Bai. Begira. Kaixo, Maili eta Ian! Portugaleteko kanpasan eskolako zuen 5. mailako kideok mezu bat dugu zuentzat. Naiz eta hor, ez egon, zuekin gaur. Gure ustez, irabazleak zarete. Zuen klasekideak dira denak. Eta beste gelakoak. Eta beste gelakoak, gela guztiak elkartu dira. Bai. Zezuek, 5. maila ze gelatakoak zarete? B. B gelakoak, baina hor batu dira denak, zuei indarra bidaltzeko esan bezalaxe. Nor joango da, lekura? Ian. Ian ekartuko du lekua, oso ondo? Hartu lekue. Bagoazen Ian, eta esan du aktore handia izango dela bera, ikustagun, imintzioka ere zer moduz moldatzen den. Prest, Ian, Bai. goazen demora. Osondo. Ia ba, zertan ari da, Maili? Ia. Probatu zerbait, Maili, lasai? Taekwondoa, boxeoa, boxealaria. Bai, oso ondo. Ia hurrengoa. Eta zer da hori, Maili? Zertan da hori? ari da? Txanoa, Buruan ari da baina zertan? eilea garbitu, Venga, bero. itxa, Eta gero? jaboia, Eta gero? Garbitu eta gero? ura, busti, Ez? Eta gero? aklaratu, Ez? Eta gero? Eta gero? ilea lehortu, Bai, eta? Zerekin, Maili? garbitu, Ez. orrastu, Zer da hori eskuetan daukana? Lehortu zerekin. ia lehorgailua. Vale. Oso ondo hori bai. Ea marrazten. Ia ba. Guazen Ian, adin. Zer da hori, Maili? Ontzia, Venga, bero. taperra, Venga, bero. ez daki. Lapiko bat. Osondo. Torri, Ian. Ondo. Hartu lekua, bai. Ian, sondo aritu Lapiko gara. bat, oso ondo. Bai, egia da, hileari zema gauza egiten zaizkion, Maili. Lehortu aurretik, jaboia, bota, aklaratu bestea denak esan ditugu. Osondo, 40 puntu. Zerari. Irandira ja zuen txanda orain, baina aurretik ez asmatu zer tokatzen den. Bideoa, Noski, zuk ere ikusi nahi duzu ez da? bai. Baukazu susmorik norri izan daiteken edo? Gure gelakideak, Akaso? Ikustagun? Armentik ikastolako ikasleak gara. Gu bosteko ikasleak gara. Irati eta Iana, animo!
Zebat gauza esan ezin dute, eta dena galdi berean. Baina horixe, animo, ondo pasa irabaziko duzu, hortarako puntuak lortzen segi barra dukagu. Nork hartuko du lekua? Iratik, primeran. Bera funky dantzari trebea baita. Trikitilaria, gitar jolea. Artista, polifacetikoa. Ea zer moduz montatzen garen. Marrazkiekin imintzioka. Prest, denbora. Ia ba. Osondo? Irakurri ondo Irati? Bai, eskabiltzen do, Jol. Edo aldatu bestela, Irati? Hori da, aldatu. Venga, aukeratu bat. Irati? Hori da. Ea, zer da hau? Margostu, hortzak arbitu, Vale? pasta. Bai. Bai, hortze dago pasta oso ondo. Venga, Marrazten marrazki hasiko bat. gara. Taperra, Ez da taperra. Zer da hori aiala? izotza, ogia, Ez. Zertan ari da? Zerbait sartzen ari da hor? ez dakit. Aldatu Irati bestela. Apa, guazen, venga. Ia ba, Bizkor? Hor. Arko, Hartu legua. Esan nahi dugu, hainbeste disiplina nazten ditugu, musika, dantza, aizkolaria geziarekin Aizkolaria. aritzen da. vale. Aizkolarekin orain ikusi dugu, baina tira. Ondo bat, 20 puntu zuen markagailura. Eta, markagailuak nola duden ikusiko dugu, 100 puntu bildu dituzte Ataunen, Unasek eta Janitzek, Portugaleten, Ianek eta Magik, 140, 60 puntu Gasteizen, Iratik eta Iala. Zoragarri. Eta orain adidanok, tribuaren berbak datozelako. Segurantzuten lehena, Unas, komeni danak asmatzi, Erakustaldi emoti, Beste danok adi, aber reboterik badauen, Venga, guazen, hasiko gara, Unas? Bai. Guazen, denpora. Konturatu gabe. Bota Unas? Itxura. Konturatu gabe. Deskuida duan. Bai. Piura. Janitz, Itxura. osondo? Tximistaren pare. Azkar. Osondo, gora galea. Sasoikoa. Ez? Ian? Konturatu gabe. Ian? Ian, Konturatu gabe. Deskuiduan. piura. Itxura. Tximistaren pare. Azkar. Gora galea. Sasoikoa. Ai, nazka! Oh! Lastima. Ze ondo hasi dituzte lanak, Unasek eta Janitzek, gero errebotean ere finibizara, Ian, baina azken horrekin kale egin. Eta ez dugu punturi banatu taula honetan. Lastima. Oraingoan bai. Zepenatuta danak. Bai. Baina beste bi taula ditugu horretarako, puntuak biltzen jarraitzeko. Ian, zeu erantzuten lehena, bigarren taula dator. Bale? Gogoan hartu erreboteak daudela, adi danok, Guazen Ian, denpora. Sarritan. Buru belarri. Sarritan. Mai? Apa Mai? Esan? Txitean pitean, Bai. Beteka da. tripaldia, Pilota lekua. inkianka, Irati zure txanda? Sarritan. txitean pitean, Beteka da. tripandia, Pilota lekua. gorri, Ei, esker pareta. Eta aurrekoan bezala hemen ere, batzuk lanak ondo hasi, errebotea ondo bideratu dugu, baina ezker pareta zen frontoia, eta azkenean pilota lekuan punturik bat ere ez, kasu honetan ere. Lastima. Baina hirugarren taula da bukagu. Irati, aiala zeuek izango zarete, lehenengoak erantzuten. Mutilak adizu epe bai, Ierreboterik dauen, Bai. Guazen Irati, denpora. Behar bada, igual. animo haupa,
Aialaren txanda, behar bada, igual. Aiala, Akasi. eutxi gogor, eutxi goiari. Animo, aupa. Kapistokia, Komuna. jota. Leher eginda. Txoriburua, Burua harina. luzatu. Elkartu. Ai, Unax! behar bada, igual. Akaso, Eutxi goiari. animo haupa. Kapistokia. Ai, pena, Aiala. Aialak taula guztia ia osatu azioneta. Baina azkenean bueltan errebotean. Unaxek bi eman da 20 puntu ataudarrentzat. Eta markagailuak onela geratu dira. Unaxek eta Janitzek ataunen 20 puntu bildu dituzte. Portugaleten Dianek eta Maik 40. Gazteiz Irati Aiala 60 puntu. Ze pena, Aiala. Irati eta Ia, Aiala. asmatu duzulako. Oso gertu ibili gara. Baina ikusten duzen moduan markagailuan puntu gutxien zuek dituzue. Eta hemen txebukatu da. Momentuz behintzat, Miguel Luzeko zuen abenturatxoa. Gustora aritu zarete? Bai. Bai? Are gustorago egongo dira orain ilaski. Oparitxo batzu ditugu zuentzat. Baina esan, Irati eta Aiala, etxetik eta ikusten zuien Luze eta barrutik zemouzko izan da? Hemengo trukito danak ikustea? Polita? Bai. Bai, kontatzeko asko, gelakidiei. Lehen ikusi ditugun gelakidei. Bai. Eskerrik asko etortzi arren, Elkartuko gara hemen Beitu, txebetan, beitu zer dakun? Iupa! Jarri, Hau, baneska. Jotxalo, ba? Hau super eksklusiboa da, Rio nabikote. Begira. Irati, kamisetak eta tastak. Miguel Luzeko Zuentzat, kamiseta, Aiala. eskerrik asko etortzi arren. Pinu ere bai. Hau pagazteiz! Eskerrik asko. Upa! Gira, eta aurrera egin aurretik, kontatuko dizuet, badaukat nik maskotatxo bat, etxean, bai, txakurkume bat, oso maitagarria. Oh. Badakizu nola egiten duen txakurkumeak ilaski. Egiten du horrela, begira, A begira. ver. Ando haingo gure publiko zoragarria bera, txalo bero bat, ego dentzuela. Bai. Eta izena du Pintxo, noski. Oso ondo. Zuek, ataundarrak, badaukazue maskotarik etxean edo? Unax eta Guk Janitz? gure osaban dauzke txakurrek 3. Eiza txakurrak ditu? Bai. Eta nola dute izena? Biskor, Toni eta Xol. Izen polita dira, Oso politxek, Janitzen etxean, bat ere ez? Ez. Ian eta Maili? Ni bai. Zer daukazu baian? Katua eta untzia. Katua eta untxi bat, eta nola dute izena? Untzia Dumbo. Dumbo! Begira, ez da elefante bat? Untxi elefante bat, Untxi bat, baina Dumbo du izena? Eta katua Leo. Leo da katua. Eta katua txintxoa da, edo arramazka egiten du, edo? Eoi bat da. Bai, Ona da. zurekin bai behintzat. Bueno, ari naiz, Nire amama dauka katu bat. baduka katua eta mamak? Eta nola du izena? Tesla. Tesla, automodernoek bezala. Bueno, ze izena? Izen bitxiak izaten izen baitituzte? elektrikoa dauka. Izen elektrikoa da. Katu hibridoa da. Nola baita, ezta? Oso ona da, katua eta txakurra aldi berean, edo zerakit, ba. Aste horretako erronka horixe baita, horregatik ari gara ni buruz galdezka, zuen etxeko maskotei animaliei jartzen dizkiezun izenak bildu nahi ditugu. Horrekin gero taula batzuk eta osatzeko. Oso ondo. Esan batetik, ze animalia den, ze izen duen, eta partekatu gure sare sozialen bitartez. Oso ondo, ba ikusi duzu hemen ditugu zailkatuta taundarrak eta Portugaleteko gure bikoteak, ongi? Bai. Bai, zerotik hasiko gara, bigarren fasera sailkatu zaretelako. Ja. Ondo, Unax Janitz, orain arteko lanak, zemozkoak izan dira? Bueno, ondo. Primeran, orain osabaren eiza txakurrak bezalaxe, Unax, hasi barra daukagu puntuak eta eizatzen. Ados, definizioa datu zortarako, lehenbizikoa Unaxentzat, bigarren Janitzentzat, horrela txandaka joango gara. Ados? Guazen bat, denbora. Olentzerok txintxo portatzen ez direnei ekartzen diena Unax. Ikatza. Ikatza, oso ondo. Marrazki bizidunetako izaki txiki hori eta betaurreko dunak. Janitz, ote da? Hasi da daukagu hor. Horiak dira. Betaurrekoekin. Minionak dira. Eskolatik etxera eta etxetik eskolara liburuak eramateko zorroa. Motxila, bikain. Pello reparatzen musika taldea. Kantak. Ez. Talde bat badu Pellok. Kantatzen du mendikate honek. Zetak. Zetak, oso ondo. Oso ondo. Burua babesteko janzten dena. Txapela. Txapela, bikain. Pilotan aritzeko tokia. Frontoia. Frontoia.
Mukia kentzeko edota eztarria babesteko erabiltzen dena, Unax. Zapia. Zapia, zoragarri. Gasteizko futbol taldea, Alabez. Alabez, oso do! Hau batzuek! Hasi gara puntuak biltzen. Zazpi, 70, oso ondo! Bikain! Ian eta Mai, ikusi duzu egin beharreko zer den, ez da? Hortxe dituzu letra guztiak pista modura, eta zuek ere Leo eta Tesla, katua bezala arramazkai azen bat puntu lortu ditugu, bai? Bai. Mai, zorrazuta dauzkagu azkazanak? Bai. Zondo, belarriak ere prest, guazen ba? Ian, lehenbiziko azuretzat, denbora. Behiaren errapetatik ateratzen den edaria, Ian. Esnea. Esnea, oso ondo. Ezin jakin noiz datorren udarik onena, Goazen. bat biru lau? Goazen. Goazen, oso ondo. Goazen telebistan ematen duten asteko eguna. Ostirala. Ostirala, oso ondo. Norbaiti deitzeko erabiltzen den objektua... Telefonoa. Telefonoa. Untzako Josune Arakistainek jotzen duen musika tresna. Trikitiza. Trikitia, ondo, bai. Trikitia hobeto entzuteko erabiltzen dena. Mikrofonoa. Bikain, txorizoaren antzekoa taloarekin jaten da. Txistorra. Txistorra, eta Arabako hiriburua da... Probatu lasai. Gasteiz, oso ondo. Abereak zaintzea arduratzen da. Abeltzaina. Abeltzaina. Eta hilea goma batekin lotzean egiten da. Zuzara, Mai? Mai? Mototxa. Mototxa, oso ondo. Eta borobila eta autoa lau ditu. Oso ondo! Ondo. Oso ondo! 10 erantzun zuzen, puntu zuen markagailura, hau pasuek. Basi gara puntuak biltzen eta ataunera goaz. Hieroglifikoen txanda iritsi da. Zamutilak etxetik eta trebeak zabete, seguru. Bai. Bai, orain ikusi beharko. Nahi zuie, lehenengoa? Bai. Badator, denpora. Maritxuren laguna da. Nor da? Bart. Bada erantzuna zati? Barroz. Zer da bekue? Zer letra da? Olo. Olo, ondo? Irakurri? Barolo. Barolo. Bart? Bartolo. Bartolo! Hori, bai! Bart Simpson eta Olo Bartolo. Maritxu eta Bartolo. Oso ondo? Iturrira joaten zirenak eta ezaguna dituzu, eh? Bai. Oso ondo. Ondo. Bale, lehenengo beste moduz? Motorrak berotzeko? Ondo. Ona, bale. Ia bigarrena, badator denpora. Mesedez, sartu olioa, Txabolan. oso ondo. Oso ondo! Bola bat ikusten genuen eta bolantza hori jartzen du txabolan. Bale? Janitza oso ondo ikusi duzu, Bale? Bilarrean ari zen zarete edo? Ez. Pues, futbolean, pelotan, bilarra oraindik ere ez. Ez. Badago denbora. Hasi. Bai. Erto, 3. hieroglifikoa denpora. Asko gustatzen zait zure jertxearen... Kolmasa. Kol, baderantzunen zati. Masa, venga, bestera batera esangu. Euskaraz esangu. Kol, Kolorea. kolorea, bikain. Bikain! Koldo, guazaneko pertsonaia. Dokenduta kol eta orea, kolorea, oso ondo. Eta koloretxua proba oso, Hirurak zuzen erantzun da 90 puntu bikote! Erto! Esanet egin, Unaxek eta Janitzek onak gara, erakutsi dute. Ian eta Mai, onak zarete hieroglifikoetan? Ni gustatzen zait. Gustatzen zaizu, ez da zehatza hori, Erakutsiko zuie, gustatzen zaizuela? Bai. Saiatuko naiz. Oso ondo. Lehenengo hieroglifikoa Portugaleteko gure bikotarentzat, badator denpora. 11etan egingo dugu. Etealdia. Etenaldia, Ah, bikain, hori bai. oso ondo. Ete pertsonaia. Eten aldia irakurtzen genuen. Eten aldia, 11etan, oso ondo. Ete, ikusita dukazu pelikula? Bai. Oso politxe. Bai, ez da? Maitagarria, Bai. Estrala urtar bat etxean, Telefono. Telefono! Eta zer gehiago esaten du? Mi casa. Bau, txaloberoa, gauek artista gaueke. Zuek egin zuia bizikleta negan? Inoiz? Ez. Parranatik etxera bueltatu izan naiz, eta, Fantasia. Fantasia. Kontuz, nik bai egun baten, Ametxetan. Bai, Ametxetan. Ametxetan. Hobe Bai. ametxetan, ba ez bada. Bigarren hieroglifikoa denpora. Basoan bizi omen da. Tartalo. Oso ondo. Wow. Hor pastela, tarta ikusten genuen. Tarta eta lo. Nukita guzti, ze gozo dauen lo. Tarta lo. Oso ondo, Mai, esan du, gustatzen zaizkit hieroglifikoak nahori da. Biak ere fin. Eta tartaloren kontuak?
Gustoko dituzue? Begi bakarrarekin eta? Bai. Bai. Fantasia gehiago. Fantasia gehiago. Bale? Hirugarren hieroglifikoa denpora. Bokatari sartu diot. Txori... Bai, baderantzunen zati, txori. Jirafa. Ez, zelekula. Txorizoa. Oso ondo. Oso ondo! Oso ondo. Txoritxuek eta zoa. Zoologiko bat ikusten genuen txorizoa hartu diot bokatarik. Gustatzen zaizue, zoora joan izan zara, Ian, noiz bai? Bai. Bai? Bai, ni ere. Bai, eta oso polita da. Oso polita berezik ze animali duzu gustoko? Katu eta delfina. Katua eta delfina. Bueno, etxean daukazu katua delfinik, ez? Noski ondo, Ba, Ian eta Maili, 3, zuzen erantzun da, 80 puntu! Oso ondo! Eta bat hor, esaldi bihurrien txanda, Unax Janitz hauek ere etxetik ikusiko zen dituzten. Bai. Ez dira oso errazak, horregatik, pixka bat laguntze aldera, hementxe eskaintza, badauzkagun men amuletotxo batzuk, zorte ona eta emate dutena. Magikoak die benetan. Magikoak, baina egin behar dira jantzi. Nahi dituzue? Vale. Bai, ez Venga. da? Nago iziegu amuletoak. Zein nahi zuien? Ba... Venga, Janitz, zein nahi zu? Antea jodun. Antia jodun Ados? Janitzetzat. Eta Unaxek? Eta Unax? Beste bola doratuna. Bola Hau. duratuna. Oso ondo, Hau, neu nuen, eh? Bera, oso ondo. Venga, neu nuen. Jaski txalo, bero bat, mesedez, amuleto banatzen ari gara eta. Hau, sorte handi emoten da honek, eh? Haupa. Eta nik ere zorte ona izan dezadan, nik ere jartziko ditut. Ba, alderantziz. Beste dira. Bai, txintxepein batzuetakoz. Horrela emate dute zorte txarra. Oso ondo. Horrela emate dute zorte ona. Hau, pasua. Zagit ikusten diren, ni oso altua naiz eta. Rudolf. Horrela, Rudolf, oso ondo. Jo, ataundarrak, artistak. Janitz super guapo zauz. Oso. Baina orain, konzentratu mesedez. Badatoz eta, esaldi hurriak, prest? Bai. Denbora, lehenbizikoa. Milak... Ez, Batzuk batzuk, izaten... batzuk, bai, Dira... ez batzuk, Dira? Mikatzak batzuk mikatzak, eta... Dira... batzuk mikatzak, Dira... Ez. Dira... Eta... katen dira. Batzuk mikatzak izaten dira. Bai. Beste batzuk gozoak. Ez du asmatu, da. harintxu hau, egin behar da. Bai. Ondo ikusten da Janitz, betaurreko jekin. Amuletoak ere efektu egiten du geroz eta aurrerago Bai, hobeto, eh? bai. Pixka bat berotzen ari dira amuletoak ere. Atira, bokalen txanda orain. Demora. Gorriak... Gorriak. Ez ahi? Horiak edo berdeak Bai. izaten dira. Oso Pikain. ondo! Pikain. Horri. Oso ondo! Zen, Oso ondo! Eskerrak gure platuek 20 metro neurtzen dituen, Larri nago, zuzartzeko nire. bituzulako... bai, sekulakoa, plano barruan. Eta Ian eta Mai ere oso dotore, lagunak zorion zen, esan dite, oso ondo egin duzue proba, Bai, bikain. bale. Hirugarren ere badator. Oso barregarri zaude. Oso barregarri zaude. Bueno, zuentzako ere baditugu, Baina oso polita. oso politak. Hirugarren esaldia, antolatuko dugu hau? Bai. Goazen, bademora. Fruitu honekin postre. hainbat Postre egin daitezke adibidez konpota. Hau pasue! Barri! Oso ondo! Oso ondo! Eta magia hasi da, zalantzarik amuletoen gabe. magia hasi da. Proba Vale. magikoa egiten ari zarete. Laugarren ere asmatuko bagenu. Primeran, bokalak, demora. Edalo... Ez da eda. Edro... Deta gero beste bokal bat. Ipuinetako bat. Edalon... Ez da eda. Ez da ede. Edurne zuri... Zuri. Zer? Ez da ar. Horrelako bat janda, Pozoituz... hori bai. Denbora azkar Eta bi bordean. osorik asmatuta oso ondo 60 puntu, Unax Janitz, eta gorriak, horiak edo berdeak izaten dira. Fruitu honek inainbat postre egin daitezke adibidez konpota, zer da? Sagarra. Sagarra, ikus dezagun, komodina jokoan? Hau pasue! Komodina eskuratuta, oso ondo. Sagarra. Oso ondo. Como baina dago alde batean, Ian eta Maili, zuek ere bezain beste lortzeko aukera orain. Zuek ere, badituzue Aukeran. Aukeran. Zer nahi zuien? Miki. Miki, nahi dau Janek. Ados? Nik urrezko bolena. Hau. Badituzu belarriak, baina beste batzuk. Bai, ja bi Vale? amuletorekin, Vale, segurago oso izango ondo. da. hau. Tengar. Maili eta Ian, Ze ongi. biak ere oso dotore, txalo bero bat eurentzan, oski. Oso ondo. Vale, Vale? nik
Nik mantenduko dut nirea, Aurrekoan ondo aritu garata, zuekin bezain beste. Ian eta Maili, presta bete? Bai. Janitzen lehen guzina naiz. Begira. Ni be bai. Familio berekoak. Lehenbiziko esaldi antolatzeko txanda orain, guazen denbora. Kanpotik, Kanpotik. horia da, Horia da. eta barrutik zuria. Bikain! Haupa! Txondo! Amuleto goia bero, no zuen azeratik, claro. Ondo. Hasi gira efektua egiten. Ian eta Maili, zoragarri, bokalen txanda orain, bai? Denbora. Tximinoa. Tximuen. Fruiturik. Gustokoena da. Bai, Gustokoena da, oso no! ondo! Primeran. Bai, hor esaldi azeran nire amuletoak ere efektu pixka bat egin du, egia esan. Baina esatu dugu. Antzeu den kokotrillo. Kodriloak, tximuak. Aukeran tximu bat, Ari dira begira esan ez dela, gu heldu egia garaia gauzakietarako. Ez. Ez, oraindik abeste dituzte hauek, ez da? Bai. Ja, ba. Hirugarrena, denbora. Azal. Azal. Zer, azal? Barrukoa. Azal. Barrukoa. Ez, Azal gogorra. Gogorra. Bakarrik. Ez, azal, gogorra. Gogorra da. Du. Barrukoa jaten da bakarrik. Ez, hitz bat faltatzen. Eta barrukoa jaten du bakarrik. Eta barrukoa bakarrik jaten da. Ai. Baina entzun dugu. Denboraz Entzun dugu. kanpo. Eda, baina zerbait entzun da. Bai. Momentuz bi. Hirugarrena ere lortuko dugu seguru, bai? Bai. Ia ba, pokalak, denbora. Esaten dutenez. Zenez, Honek. Honenak? Kanaria islakoak dira. Irletakoak dira. Primeran. Hiru! Oso 80 puntu, Ian Maili, eta kanpotik horia da eta barrutik zuria. Tximuen fruiturik gustukoena da, esaten dutenez, honenak kanariar irletakoak dira. Zer da? Banana. Edo platano. Platanoa, ikus dezagun. Oso ondo! Banana. Komodina! Edo Oso platanoa. ondo! Eta animali guztia menderatzen bai dituzte. Andoain, tximinoak nola egiten dute? Hau da kuadrilla, hau. Sokatira goaz, Unasek eta Janitze 220 puntu eta komodina. Ianek eta Mailik 280 puntu eta komodina. Zondo? Ba, sokatira, aukera daukazu amuletuekin jarraitzeko ez? Zabek ikusi, baina horrek sorte ematen du, Bai. Bai, jarraituko zui, ezta? Bai. Bai, ba, adidanok sokatira eragoaz. Unas, Janitz, zabek hasiko zarete erantzuten, ez galdu denporarik. Ez dakigu, paso egin, txanda pasa egin eta urrengo galdera, bale? Bai. Hasiko ora? Bai. Guazen denpora. Zenbat kilo dira tona bat, 100 edo 1000? Mila. Oso ondo. Ia Maili, zeuen txanda, zeuen aldera guaz, erantzun dugu? Bai. Guazen denpora. Non dago Eiffel dorrea, Parisen edo Londresen? Parisen. Oso ondo. Mutilek, denpora. Zenbat hanka ditu armi arma batek, 8 edo 6? Zortzi. Lehenengo 6 entzun dugu. Zein da munduko mendirik altuena, Everest edo Kilimanjaro? Everest. Oso ondo. Bale, lehenengo erantzuna dekin geratuko gara, bale? Venga, adostu erantzunak. Guazen denpora. Osatu, atxotitza, egin ezazulo eta jango duzu, me ala mu. Mu. Ez, me. Zenbat ordu behar ditu lurrak bere buruari bira emateko? 12 edo 24. Oso ondo. Primeran, Zondo, puntugi galdu gabe momentuz. Ez eta komoinak ere hortxe dauden erabiltzeko moduan. Unas, Janitz, animo. Guazen denpora. Zein urtarotan gaude, ekainaren 25ean bagaude. Udaberrian edo udan? Udan. Bai. Ia Maili, denpora. Nola zaude, porru eginda bazaude. Nekatuta ala aspertuta? Nekatuta, oso ondo. Unas, Janitz, guazen denpora. Nola izena du bulego musika taldeko abeslariak? Martin edo Tomas? Tomas. Oso ondo. Tomas, bulegokoa. Ian eta Maili aurretik zoaz, eta komoina ere badaukazu erabiltzeko, Guazen denpora. Nola egiten du indio jarrak? Glu-glu edo gli-gli? Glu-glu. Glu-glu, oso ondo.
Unas, Janitz, guazen denpora. Zein da Iruñeko futbol taldea, Osasuna edo Alavés? Osasuna. Osondo. Guazen beste aldera, denpora. Non egiten dira Guazeneko udalekuak, Basakabin edo Barrian? Basakabi. Osondo. Bikain, eta horrein inork ez hemen komodoinek erabili? Ez dugu behar izan akaso? Behar izan ezkero erabili, Unas Janitz. Guazen denpora. Zein animaliatatik ateratzen ditugu hain gustoko ditugun urdai azpiko eta txistorra? Txerria. Txaletik. Osondo. Aukera entzun beharri gabe ere. Ondo mendera duta, txerria. Ia maili, denpora. Zenbat ipotx lagun zituen Edurne zurik? Zazpi. Osondo, zazpi. Unas, Janitz. Galdera egiteari itxaron behar da, Asko dakizu jezuek. Guazen denpora. Zein hizkuntza egiten da Brasilen? Portugalera edo frantsesa? Portugalera. Osondo. Ian maili, denpora. Nola egiten du zetakek? E-O-A, E-E-O-A edo I-O-A, I-I-O-A? E-O-A, E-E-O-A. Osondo. E-E-O-A. Osondo, itzulera kantua, dantzatuko zenuten. bai. Bueno, eta puntuak ere dantzan jarraitze dute hemen. Unas, Janitz, komodoina erabiltzeko dago, Bai. Ezpada? Guazen mutilek, denpora. Zein da handiagoa, Saturno edo Marte? Marte. Saturno, zertzegoen aldapeko sagarraren adarraren puntan, sagarra la txoria? Txoria. Bai. Ia maili, denpora. Zein da Italiako hiriburua, Erroma edo Venezia? Erroma. Erroma, osondo? Mutilek, denpora. Zenbat egun ditu urtarrilak, 30 eta 31? Komodina. Komodina. 31. Ja da, erabili dute, osondo. Alako batean, 19 segundo faltan, aurre hartuta 40 puntuko errentarekin, Ian eta Maili, ez dago ezer erabakita horrendik, eta zuek ere komodina dugu zuen. Guazen, denpora. Zein lanbide du Juan Mari Arzakek, sukaldaria edo abeslaria? Komodina. Sukaldaria da. Osondo, zuek ere erabili duzu, Eta gerturatzen ari baiginen, eta hala gaude, gertu, 10 puntuko aldea, 14 segundo. Opatau. Guazen, denpora. Nola egiten du txerriak, kurrin-kurrin edo oink-oink? Kurrin. Osondo. 10 segundo besterik ez. Tensio puntu bat, amuletoi laguntza eskatuta guazen. Guazen, denpora. Zein probintziatan dago Baiona, Lapurdin edo Zuberoan? Lapurdin. Osondo, Lapurdin. 5 segundo besterik ez. Eta 6 puntuko aldea. Unas, Janitz, animo. Guazen, denpora. Zer ospatzen da ekainaren 24 San Juan edo Santagera? San Juan. Osondo. Guau, ze sokatira, Azet sokatira tensio azken uneraino. 2 segundo besterik ez. Guazen, denpora. Zenbat, silaba deitu, Agirre Zabala da abizenak. Denbora, sokatira bizia. Eta ez dugu ikusi dugu oso, ikusgarria benetan, denbora bukatuen erako. Unasek eta Janitzak 229 puntu, Ianak eta Mailik 271, txaloro bat. Hau bai dala leia, Unas, Janitz, azken momenturaino zezai jarri dituzuen gauzak, kontrario entzat. Zemoz, Unas? Ondo. Bueno, esango dute, bideoan agertu diren Lagun guztiek. Ez David. Oso ondo aritu Hasta zaretela. gora joan dagoan, ze esango dute, primeran aritu zaretela. Oso ondo aritu zaretela, seguru. Finalera iritsi, baina hortxe, ez du talarri ginen, segulako ikuskizuna, oso bikote jatorra, eta orain, noski, zuentzako ere, oparitan. Baduzkagu kamiseta eta katilloa beratzen torri hona aurrena mesedez. Ia, torri. Babikote, gerturatu. Iopa, badatoz. Amonas. Apa Janitz, mundial, Ia, hartu? Zora barri. Hartu, Osekoa, Janitz. Etxekueri agurre esan. Gain. Hau barzue. Hartu Mariak eta guazen. Hola, barri. Bikotea, Ian eta Maili, zoriona, finalera iritsi zarete. Pozik? Bai. Bueno, egia da, finaleko aia kontu serioseagoa dela. Orduan, amuletoak eta igual erantziko ditugu. Ze sorte... Sorte emote matzuian utzi, Zabek ikusi, Hobeto ez. Ez ditu zer Sorte eman dit. Hobeto bai, bezera gero finalean agian ez dit ematen sortea. Ah, vale. Maili mantenduko du, Bakoitzak Ianek bere ez, nik ere kendu estrategia. ingo dut. Osando, finalera iritsi zarete bikote. Horrek, esan nahi du, batetik,
ostegunean egingo dugun superfinalean ere, izango zaretela zuek, eta hori irabaziezkero, Hori da pari honena, Portaventurara joateko aukera izango da. Baina printzipioz, ja lortuta baititugu sari batzuk, gaur finalera heltze utxagatik, kulturproduktuetan gazatzeke €150 zuentzako bikote, Ondo, hori ja badaukazu, Baina hau ez da dena, gaur finala ere irabaziko bazenute, Erne, Irrizarri landera joateko familia guztiarentzako gonbidapenak sarrerak ditugu eta... Oso ondo! Ados, bat irabazia, bestea irabazteko moduan. Ia ba. Zuek pentsatu, ze liburu erosiko duzuen eta ze pelikula erosiko duzuen eta bar. Esan dugu, Ianek argita garbi dauka nagusitzen aktore izan nahi duela. Bai. Bai, eta zer egin pelikulak, serieak... Dena. Denetarik. Dena. Denetarik. Hala. Ondo, Mai izango da historiok irakaslea. Gustatzen zaitezko historia. Bai, agian musikaria izango zara, Mai. Edo kirolaria. Saskibaloia gustatzen zait. Saskibaloia, bitu, nor jakin, hau... Ez dakigulako ze gertatuko den. Ah. Gaurko eremuak, adi, zakuaren bilan, hoiek izango dira. Adi danok, bagoaz finalera, zakuaren bila, eta eremuak. Aktorea, kirolaria eta musikaria. Ondoren azalduko diren pertsonak, lanbide hauekin lotu beharko ditugu. Azalduko diren pertsonak, aktoreak diren, kirolariak diren, edo musikariak diren. Erantzun beharko duzue. Bale? Hasteko prest? Ia lehenengoa zein dan? Iker Galartza. Aktorea da, kirolaria da edo musikaria da? Musikaria dela. Nioten naiz. Musikaria. Aitziber Garmendia? Aktorea. Gusto kirolaria dela. Ales Sardui. Idea. Ez daukat zeinik ere ez. Zer, Maian? Ez dakigu. Aktorea, jarri dugu. Kaina Kai. Hau badakit. Begira. Ze gustora sakatu duen. Itziar Ituño. Hau... Sonatzen zaitez. Benito Lertxundi. Erreza. Eta Iñigo Martínez? Bortxe, zazpi pertsona, oso ezagun, zazpi lagun, guretzat bebai, eta asmatu beharrekoa aktoreak, kirolariak edo musikariak diren. Mai, esan duzu Kaina Kai, badakizule nor dan? Bai, nor da? Nik ikusi dut askotan TikToken abesten dituela abesti famatu asko euskeraz. Kaina Kai musikaria da? Oso ondo! Oso ondo ikusita, Mai. Asteizei mundura Kaina Kai, Iratxe Agilera bere izena, izen artistikoa Kaina Kai. Bertxio gintzan, oso trebea, oso ondo. Iñigo Martínez, zian eman diozu kirolariaren botoiarik rirra. Bai. Atletiken jokatzen duelako. Atletikeko jokalaria da. Bai. Futbol jokalaria. Bai. Dio Ianek. Bai. Zuzena da? Kirolaria da? Oso ondo. Bikain, ondarrutarra. Eta bai, debuta Realean egin, eta Atletiken, ari da gero. Besteak beste Euskal Herrian bakarrik ez. Euskal Herritik kanpo be oso ezaguna da, nazioarte mailan oso ezaguna da, Itziar Ituño. Bere lanagatik. Itziar Ituño ez genekien. Nik ipini dut aktorea ni pentsatzen dut ikusi dudala entzun dudala izena. Nik ere entzun dut izena, baina ez du, ez daki. Itziar Ituño aktorea da? Oso ondo. Ondo! Hori entzungo baitzen duten, besteak beste, goen kaleen eta gurean ibili da, baina nazioartera salto egin eta mundu mailan famatua da orain La Casa de Papel telesailari esker. Ez dut ikusi baina dakit izena. Oso Baina ez ondo. dut ikusi. Oso ondo. Benito Lertxundi musikaria dela jarri dugu. Mai, baiet? Bai. Diozu? Uste du bai, Bai, bakizun hor da Benito Lertxundi? Bai. Musikaria da? Oso ondo, trukakia. Kain,
Akizu nola egiten duen Benito, Mai, egiten du. Oso ondo! Oso ondo. Alex Sardui, Aitziber Garmendia eta Iker Galartza. Badakigu, zalantzak. Eske ez ditugu ez ditugu ezagutzen, baina aktoria uste dut Alex Sardui, uste dut ikusi duda, entzun dut bere izena, baina... Entzun duzu seguru. Bai, entzun dut bere izena, baina ez nahi gogoratzen zertan. Eta entzun duzu seguru, bestak beste entzun zu kanta hau, Euritan dantzan. Bai. Ez musikaria. Vale. Zer? Erabiliko dugu trukakia? Bai. Musikaria. Alex Sardui, aktoretik musikarira. Aldatuko dugu? Aldatu egingo dugu. Euritan dantzan badakizu zer dan? Gatibu taldearen abesti bat. Asko gustatzen zeta abesti hori. Euritan dantzan. Babitu, nik kontatuko dizut, abeslariak egiten duela abestu oso ondo, gatibukuek, holan dantzan bebai, bera Alex Sardui da? Bai. Bai, hori da. Aitziber Garmendia eta Iker Galartza. Bi izen. Erez ez Ditugu, genekien. eta 150 euro irabazi dituzue kultur produktuetan gastatzeko sekulako saria da hori. Gaur, iristen magara zazpi kontzeptuak ongi jartzen, familia guztiarekin, irri-sarri landen egonaldia eskuratuko duzue, eta honena, bestak beste, asteko finalean, eurek ikusteko aukera izango dugula. Ai, ze urduritasun, Ezken iripillo gustatzen zait. Beste galdera bat, gure zirkoan egon zarete? Zein? Gure zirkoan egon zarete? Ez. Bertan egoten da Iker Galartza, esango dizuet. Klaro, baina bertan egoten die pertsona asko, musikari asko dago bertan, paiazoak daude, karo, zirkuko pertsona asko daude. Iker Galartza musikaria da? Aktoreak dira Iker eta Aitziber, oso ondo zuek! Baina oso ondo, Gian eta Maili. Sekulako saioa lehenbizikoan gaur gurean finaleraino heldu. Ostegunean elkarrekin berriz ere izateko aukera. Eta hemen dagoen sari zoragarri hau zuentzat, guazen bera beraz. Hau pazuek! Hotxalo, mesedez. Iepa! Gure lehiakide zoragarriei. Zuena baita, 150 euro kultur produktuetan gastatzeko. Oso ondo, Mailian! Amuleta. Etxero guztiei agur!